orotariko arazoak izkutatzen dira suizidioen atzean. Depresioa, diru kontuak, buruko arazoak, bakardadea. Halakoak isiltzeko ohitura dago, baina adi gehien gertatzen den bigarren heriotza mota da gurean. Iaz, 180 lagunek egin zuten euren buruaz beste. Halakoei aurre hartzeko ze erreminta dauden aztertuko dugu gertutik. 40 segunduan behin, suizidio bat gertatzen da munduan. Euskadin urtero 3.000 saiakera baino gehiago izaten dira. Gure erietxe-sarean prebentzio programak abiatu dira eta argi esan digute suizidioak tabu izateari utzi behar diola. Medikuen laguntza eskatu behar dela itxaron barik. Laguntza behar da askotan, normalean profesional baten laguntza behar da, baina laguntzarekin edozein pertsona edo pertsonak atera daitezke. Halako egoerei aurre egiteko eta laguntzeko terapia eta bide ugari daude. Uztailetik, Osakidetzak telefono bidezko kontsultak egiten dizkie euren buruaz beste egiten saiatu direnei. Helburua argia da, ez daitezela berriro puntu horretara itzuli. Bai, hobeto, oso ondo. Eta medikazioa hartzen duzu egunero? Askotan ikusten dugu pertsona tristeago egoten dela, bere konportamendua ere aldatzen dela eta batzutan hasten da heriotzari buruz hitz egiten edo pentsatzen. Inportantea da gai honi buruz hitz egiten saiatzen. Batzutan beldurra daukagu, pentsatzen dugu txarra izango dela pertsonarentzat, baina badakigu ez dela horrela. Normalean ona da pertsonarentzat, laguntzen dio arriskua jaisteko. Eta Josu, zure buruaz beste egiteko pentsamenduak izan dituzu? Euskal Autonomia Erkidegoan, 2 egunetik behin pertsona batek bere buruaz beste egiten du, eta beste asko ahalegintzen dira. Ospitalean, lehenengo kontaktua larrialdietan izaten da normalean. Dauzkaten zailtasunen arabera, psikiatriako unitatera etortzen dira. Onera, edo bestela, ikusten ditugu kanpo kontsultetan edo beste leku batzuetan. Batzuetan gertatzen dena da, hori egin dutenean, ikusten dute lagundu egiten zaiela eta horrela lasaidu egiten dira nolabait, ez? Urtero Euskadin 3.000 suizidio saiakera baino gehiago izaten dira. Normalean gogorrena izaten da lagundu ezin ditugun kasuak, hau da. Batzuetan pertsonak ez du nahi laguntzea edo hain galduta dabiltza bizitzan ez dutela kontsultetara joten edo ez dute tratamendua ondo egiten. Batzuetan esaten dugu, pertsona hau ziur oso gaizki egongo dela hemendik 3 urtetara. Eta askotan akats egiten dugu eta 2 hilabete edo 3 hilabete lanean egoten da gurekin eta berregiten du bere bizitza, ez? Eta hemen aholku sanitarioan euren buruaz beste egiten saiatu diren pertsonekin hitz egiten dute 18 erizainek. Helburua da beste saiakera bat ez izatea. Kontu handia eduki behar dute. Eta medikazioa, zer? Medikazioa hartzen duzu egunero? Gaur egun, 29 pertsona daude programan, eta gure lana da jarraipena egitea. Eta zeo zer ondo ez dagoela ikusten badugu, deia pasatzen diogu mediku koordinatzaileari edo anbulantzia bat bidaltzen dugu. Azpimarratzen dute neurriak badaudela zulo honetatik irteteko.